Aingo gotena da 806 kilometro, hauze gaixotasun ez da konpontzen, baina, bueno, apurtxu bete laguntzeko neri umieri, ba, bizitza luzetzeko, ba, nik hau ingo got, homenaje bat eles. Rekorria da, esan dutelez, Basauri Txike Espinosa de Cerrato, hori zengo da nire geldikera lehenengoa, gero Espinosa de Cerratotik Kantalpinora, Salamankako herri bat da Kantalpino, da gero Kantalpinotik, Kainaberal, ja sartzen az Estremaduran, da gero handi bera ja azken amaitzen dote Alkontxelen, nire itxen herri zedia.